Bueno, ba, orain bigarren islaria hemen nire eskubidean dago, Maialen Etxebarria da, eta berak hitz egingo dugu Euskal Nazioaren bilaketa gure ondareetan, nazioen eta izateen ikuspegia, historia arraza, nazioa obaran. Bueno, eskerrik asko etorzarien guzti hori. Nik barkatuko zue, baina ingot, irakurri ingo dut, ze ostantzienen hau oso seguru. Bueno, nik abia puntu gisa, Jose Azurmendiren historia arraza nazioa obra dekot, dut. 2014an argitaratutako obra honen bidez ezagutu nuen Azurmendi, autore moduan, eta historia arraza eta nazioa hiru kontzeptuok filosofiaren aldetik niri hain esanguratsuak iruditzeaz gain holan irakurri bezain pronto, eta teorikoki lan esanguratsua liburu potoloa dalako iruditzeaz gain, hurbilekoa izan autore baten bibliografia oparea ezagutza kuriositatea piztu zidan, ez? EHUko irakasle izan eta ba euskal pentsamenduko izen garrantzitsuenetariko bat. Eta ba berehala erosi nuen historia arraza eta nazioa liburua. Kontzeptuan euskal ikuspegi zabalen bat bilatzekotan egoen, ez? Gure historiaren, arrazaren eta nazioaren definizio argien aurkikuntzaren bat. Ezaguna egingo zitzaidana hasiera nuen filosofiaren ikuspegi orokor horretatik eta nazio horretatik. Ez, banituen autore nagusien, filosofiako autore nagusien presentzia banuen, baina historia eta historiaren filosofiaren zentzu gutxi berriz. Beraz, historia arraza eta nazioa Renan gisako autore baten nazioen ikuspegiaren ingurukoa zela konturatzea nahiko astuna egin zitzaidan irakurtzen hasi bezain azkar. Zer interes nuen nik orduan alemaniar nazionalismoaren ikuspegian eta frantziar nazionalismoaren ikuspegian eta ondorioz Renan gisako autore baten nazioen ikuspegiaren inguruan. Hala ere, 2014 horretan liburua bertan bera utzi ondoren irakurtzeko aukera suertatu zain nire master amaierako lanerako ikerketa lanean hasi nazenean. Hain zuzen, euskal lurraldetako ondare historikoa hartu nahi dut abia puntu gisa, espazioak euskal izatean izan duten lekua eta garrantzia eta izan dezaketena arakatu nahi dut. Espazioen eskaintza historiako aztarna bizi gisa, gaur egun izan zen historia horren isla gisa aurkezten da. Beraz, historia hori erakutsi nahi izana, zalantzan jarri eta espazioak beste espazio batzuen ulerkerekin alderatu nahi ditut, ez? Beraz, ezinbestekoa zitzaidan, euskaldun eta kultura deritzon hori argitzea, baina baita nazio deritzon hori, eta gure historia deritzon hori horri buruz zer buruz hitz egiten ari ginen argitzea. Ta beste alde batetik, lan honetan Ibai Iztuetaren euskal kultura versus kultura baska entzego esanguratsuan dioen moduan, diskurtsoaren analisiak harreman historiko, kultural, sozial zabalagoetan kokatzen badugu, boteraren eta esagutzaren egiturak agerira ekartzeko aukera daukagu, ez? Eta alde horretatik, ikuspegi horretatik ikertu nahi nuen historia arraza nazioa, Renan eta nazionalismoaren inguruko topiko batzuk lana, ez? Bertan, Renanen garaian loratzen diren nazionalismoaren inguruko topiko eta ideia horiek, historia arraza nazioa arilkatzen duten ikusmoldeak argitzeko kontzeptuak eta ikuspegi oso gaurkotua eskaini dit. Jose Azurmendiren euskaldunak eta espainolak laneko pasarte bat gogorarazi zidan honek. Euskaldun izatea, soil-soilik euskaldun izatea alegia, ez izatea hobeden gauzaren bat da bene-benetan. Euskaldun ona, espainol edo frantsesaren aksidente eta osagarri utz dena da. Euskaldun izatea, euskaldun izatearekin aski dela hori ez dakabitzen. Pariseko eta Madrileko jauntzoek espiritu zabal eta unibertsal deklaratu duten horretan. Hori ez da orain bakarrik horrela, historia jarri du horrela, eta euskaldunek berek dute falta, ez euskal herriak. Historiak ekarri gaitu gauden puntura. Historiak ekarri gaitu gauden puntura hori, euskal historia nola ezagutu eta ulertu izan den horren aurrean, gure buruak utzune antzekoren batean kokatzeko itauna deritzotez. Hain zuzen, euskal historiaren utzune horretan historiaren kontra doan horren aldarrikapena suertatzen da, eta beraz beharrezkoa da orain arteko historian kabitu diren hainbat perspektiba berrikustea, eta jakina historia hori nondik eta nola eginden berrikustea. Horregaitik, nazioen auziari dagokionean behintzat egokia iruditu zaitona historia arraza eta nazioari obrari dagozkion gogoeta batzuk ekartzea. Azurmendik, bestain bat obra ezagunguratzu dituen arren gatazka horren inguruan. Ahaztu gabe, aurkezpen honetan esango bezirenak, asko dira eta.
historia arraza eta nazioa paradigma modernoak nola jaso diren kritikatzen da obra honetan. Baita euskal pentsamenduan bereganatutakoak ere. Historia arraza eta nazioan Renanen pentsamendua ikertzen da batez ere, bere nazionalismoaren eta arrazaren ikerketak garaiko pentsamenduan eta nazionalismoaren inguruko gatazka eta ikuskeretan kokatu nahi dira. Horiek berrikusteko eta Renanetik abiatuz topiko modernoak nondik datozen ere aurkitzeko, argitzeko. Renanen garaiko nazion eta arrazen, baina baita historiaren inguruko gogoetak, mai gaineratzeak eta kontuan izateak arrazoi asko ditu. Alde batetik Frantziaren nazionalismoaren ikuskerak ulertzeko funtsezko autorea da. Europako beste txoko askotan eragin nabarmena izan duena. Horrez gain, nazioaren inguruko bere ikuspegiak naziak suertatzen diren arren, Jose Azurmendik erakusten dugun bezala, Azurmendik argi erakusten du nazio arraza historiaren erabiltzeko moduaren atzean dauden interes politikoak eta bar. Renanen pentsamenduaren eta pentsamendu europarraren azterketa landuak eta eztabaidari egindako Azurmendik egindako ekarpenak nire ustez euskal kasurako interes berebizikoa dira. Hain zuzen, Renani eta Frantziari aitortzen zaio nazionalismo zibik hori, Alemaniari aitortzen zaio nazionalismo etnikoa batekin alderatzen da. Hain zuzen, frantsesa lurralde baten bizi diren gizon emakumeen borondate komunean sorturiko nazioa izango zen. Nazio alemaniarra ordea odolean, hizkuntzan, ohituran oinarrituta eraikiko litzateke. Nazionalismoaren kontzeptuok ordea, Jose Azurmendik dion moduan, anbiogatasun ekiboko baten oinarrituta daude. Hasiera batean, Azurmendiren dion arabera, Renanen pentsamendua arrazari lotuta ageri zaigu, ez? Arrazak dira historia ulertzen lagunduko digutenak, eta horren arabera ulertu behar da nazioen agerpena. Guzti hori, arrazen arteko maiaketa bat ere darabil Renanek. Eta azken finean, Frantziaren batasun hauste zinaren defentsa egiteko. Nazioetan ager daitekeen adierazpen oro, Renanek arraza kategoriatan ulertzen du. Azurmendik argi azaltzen duenez, hizkuntza eta arraza ere bateratu egiten ditu. Hain zuzen, Azurmendik dioenez, doktrina guztia historiaren bere filosofia orokorrean aplikatzen du. Bide horretatik, Renanen nazioaren, historiaren eta arrazen pentsamenduaren evoluzioa aztertzen du Azurmendik. Erakusteko, Renanen moldea arrazialista dela eta arrazialista dela. Are gehiago, Renanek Alemania eta Frantziaren arteko elkarlana bi arrazaren arteko erlazio positibo bezala ikusten jarraituko du. Bion artean osatzen bai dira giza espirituaren bi erdiak esaten du Renanek. Horrelako gogoetak beste pentsalari batzuek ere partekatu dituztela erakusten du Azurmendik. Kantek berak esaterako gizakiaren jatorrizko batasun gizako bat zehazten badu ere, arraza zuria gainerakoak baino perfektuagoak direla gizakoak baiestapenak egiten ditu. Ez ordea Herder eta Humboldtek. Herder, arrazaren ikuspegi guzti hauen kontra geri da eta herri bakoitzaren kultura nazionala eta hizkuntza goraipatzen ditu. Miraria bailiran. Humboldtek ere arraza kontzeptuaren definizio falta azpimarratzen du. Ez baitago arraza diferenten zailkapen egokirik egiterik. Arrazak horrez gain ez du zerikusirik hizkuntzarekin. Orain arte esandako ez gain azpimarratu nahi dudana da, Azurmendik Keskin nazion, zer da nazioa, Renanek Sorbonan 1882an emandako itzaldiari buruzko gogoetak dira. Itzaldi hori, nazionalismo zibikoaren eredutzat kokatu izan da. Arrazen aurreko ikuspegitik urrun eta hori bera kritikatuko du Azurmendik. Hain zuzen, ez dela nazioaren ikuspegi alemaniarraren kontrako aitorpena soilik hau. Arrazen importantzia, historiatik baztertu behar denaren ikuspegia beraz ez dago hain garbi. Renanen pentsamendua beti egon baita arrazen terminoetan antolatuta. Baina ikuste esagun zer esaten duen Renanek nazioei buruz eta zer ikusi duen honek arrazaren auziarekin. Nazioa, Azurmendik azaltzen digu, nazioa zer ez den Renanentzat. Nazioaren agerpena politikaren ikuspegitik zer legitimatzen nahi duen zehaztu nahi du Renanek. Hain zuzen, Alsazia baita garai horretan jokoan dagoena, ez? Eskubide nazionalari buruzari da, beraz hemen. Beraz, nazioa ez du egiten, ez dinastiak, ez arrazak, ez hizkuntzak, erlijioak, ez geografiak, esaten du Renanek. Horrela esaten dago. Ez da nazioa bere baitan zer den definitza bilatzen. Baizik eta ura erlazio politiko-juridiko gisa nola ulertu behar den. Hain zuzen, historia ulertzeko garrantzitsuak izango diren hainbat alderdi,
hizkuntza eta arraza, besteak beste, politikaren auzian ez dira baliagarriak izango. Itzaldi honetan errenanentzat. Hain zuzen, garrantze orain nazioaren existentzia justifikatuko dituen nazioaren alderdi objektiboak eta subjektiboak esartzen datza. Zer ulertzen du badarrenanen nazio gisa? Zer zehaztapenek eskaintzen digu nazio bat aitortzeko eskubidea? Historiak objektibotasuna ematen dio nazioaren justifikazioari. Eta gaur egungo naimena berriz alderdi subjektiboari dagokio. Nazio arima bat da printzipio espiritual barrenanentzat. Iraganeko eta oraineko elementuek osatzen dute printzipio hori, baina zurmendik dioenez, Renanek airan uzten du nazioaren konkretutasuna ematen duten galeren erantzuna. Besteak beste non agertzen den nazioa egikaritzeko borondate horren konkretutasuna. Renanen nazioa beraz metafizikoa da, arima bat dago gizartean inorena ez dena, barruan ezer ez daukana, esaten du zurmendik. Edo Renanek ezin diona ezera aitortu, ze Azurmendik esaten digun moduan, errege eta noblezia nazio gileen arrazoian berriz erortzeko arriskuan baitago, ez? Renanek, beraz, nazioaren kontzeptu nazi bat daukala erakusten digu Azurmendik, eta irtenbidea arima gisako metaforetan errefusiatzen duela, ez? Eta metaforari garapen metafizikoa ematen diola. Renanen arimak, alderdi honetan hiru fakultate ditu, oroimena, sentimena eta nahimena. Patriotismoaren edo sentimentu nazionalaren elementua ere gehitu egiten du. Sentimentu espezifiko honek egiten du printzipio nazionala, eta sentimentu nazional honen konkretutasuna, ez? Izango litzateke, sentimentu nazional honen konkretutasuna, eguneko plebizitua. Alegia, Renanek esaten du. Nazio baten existentzia eguneroko plebizitua da. Indibiduaren existentzia bizitzaren baiespen betiraunkorra deneran. Kontzentzia nazionala ordea, eguneroko plebizitu hau, Azurmendiren arabera ez da herriko jendearen kontzentzia nazionalarekin parekatzen dena, hori badirudi ere. Hau da, plebizitua den adiera ez da demokratikoa Renanengan. Elkar bizitzeko adostasuna litzateke eguneroko plebizituaren ideia ukigarria oinarritzen duena, baina Renanen eran ulertuta. Nazioaren eguneroko existentzia litzateke nazioaren baiespenaren froga edo plebizitua. Individuaren bizitzak haren bizitzaren baiespena adierazten du. Nazioaren existitzak haren existentziaren baiespena. Hain zuzen, norberaren eguneroko existentziak norberaren nazionalitatearen froga emango luke. Estatuaren justifikazioa banakoa estatua segidan oinarritzen du Renanek, eta gehienez, Azurmendik esaten du moduan, eguneroko bizitzako inkontzientzian edo errutinean. Baina, Jose Azurmendiren arabera, Renanena politika mailan errealismo lekzio bat da. Bere buruari eta berantzera, dilindan geraturiko intelektual frantses monarkista askori emandako lezioa, ez? Teoria orokor metafisiko horren atzean, estatuaren teoria mailan diskurtso moralista gordetzen da. Hau ez da ez da ere nazioaren kontzeptu alemanaren kontrako ikuspegiaz. Ez baitu bere salde batera uzten hizkuntzaren eta arrazaren bidetik dagoen justifikazioa. Azurmendik diozkunez, Renanen teoria ez dago nazioaren kontzeptu objektibo bat bilatzeko helburura bideratuta. Frantziaren orduko momentuko estatu nazio zilegitasuna bilatzera bideratuta baizik. Monarkiaren presentziaren justifikazioarekin jada ezin da egin irakurketa hori. Eta beraz, Renan teoria orokor berri baten bilaketan hasten da. Hala ere, Azurmendik akatz larriagoa deritzo Renanen hautazko nazio hau, bere ganatu izan dutela askok, ez? Irakurketa desegoki bat aplikatuz. Hau da, gure nazioa, hautazko nazioa horren parean jartzeko saiakerak egin dira. Eta nazioa txikimendu subjektibo batera murriztu da. Hizkuntza gisako ezaugarri objektiboak alde batera utziz. Renanen nazioa baina estatua da. Eta beraz, ez du hizkuntzaren batasunaren edo arrazaren batasunaren inguruko argudiaketarik erabiltzeko erabili behar. Nazioa hizkuntzaren eta nazioa baina hizkuntzaren eta arrazaren mailan kokatuta dago Renanen eta estatuari ematen dio garrantzia. Hala baina Azurmendirentzako argi dagoena da estatua eta nazioaren terminoen erabilpen nazia dagoela. Baina terminologia identifikatzea derrigorrezkoa izango da nazioen inguruko eztabaidari ekin nahi badiogu.
Hainbat irakurketa egiten ditu honen inguruan Azurmendik, irakurketa espainol batzuk atalean azaltzen ditu horietako batzuk. Ortega y Gasset, Primo de Rivera eta Maesturen nazio kontzeptuak arakatzen ditu bereziki. Eta horrela ondorioztatzen du irakurketa hauen muina, kakotzak, nazioa dagiena alma, espiritu, esentzia, elzer dela aurkitzen dugu. Modu bitxi batean, herri gogo moduan ulertu daitezkenak. Baina modu bitxean, izan ere, Azurmendiren hitzetan, etiko erligioz soki sublimatua idealen aldetik bakarrik hartuta daude ikuskera hauek. Kontuan hartu beharra dugu baita ere aztertzen ari garen nazio ikuspegi hauek, Azurmendiren nazioen ikuskeran eta gai honen inguruko beste hainbat gogoetaren inguruan eraikiak daudela. Azurmendi nazioaren inguruko ikuspegi eta premisa modernoen kritikan oinarritzen da, eta batez ere nazionalismoen teorian inguruan dikotomikoa den diskurtzoaren kritika eraikitzen du. Nazioa eta estatuaren berdinketaren jatorriak terminologia ere zehaztu du, eta hortik ageri zaizkigu etnia gisako kontzeptuen erabilpenaren gaur egungo ulerpen asko. Nazioaren politikotasunari eta kulturatasunari, objetibotasunari eta subjetibotasunari definizioak zehazteko moduak ekar litzakeen arriskuez ohartzen da Azurmendi, eta hortik bere obra zabalean termino hauen berrantolaketa eta euskal kasuaren analisia egiten du. Horrez gain, nazioen inguruko gogoetak izan dezakeen garrantzia argi ikusten da bere obran. Beraz, bukatzeko esan barra dago, interes nabarmena pizten didala nazioaren politikotasunari eta kulturatasunari lotutako gogoetauek nire ikerketa bidean izan dezaketen eragina. Alde batetik, euskal kulturaren inguruko gogoeta egiteko abiapuntuak eta gogoeta hori egiteko erramentak dira. Nondik egin gogoeta? Kulturatasunari buruz hitz egin nahi bada beharrezkoa da nazioaren, arrasaren, etniaren inguruan dauden kontzeptuen adierak zehaztea eta adiera hauen evoluzioa ikertzea. Ikerketa hori orain arte nazioaren gogoetak politikarekin izan duen lotura aztertu behar da ikerketa horretan. Eta Azurmendiren analisiak lotura horiek izan duten funtsak argitzen ditu. Estatu nazioen agerpena eren inguruko ikuskerak esaterako, funtsezkoak izango dira gaur egungo euskal kulturaren panorama ulertu nahi bada. Azurmendik beraz laguntza ematen digu nazioaren definizioaren bilaketa horretan aurkitzen baitira adibidez, nik ikerketa lanean espazioaren antolakuntzari dagokion eta espazioen antolakuntza eta esanahi historikoari dagozkion gako asko.